berriz, kanpen elogikoaren ardura duna non dago, beste bat tokatu diatzue. Beste bat, beste legoa, ia zein ikastetxarri tokatzen zaion. A ver, a ver. Regato, eskola Joana Kalero. Oso ondo, eskuak bero bero. Eta azkenengoa eta importante, na? Ia noretzako den Arduino plataforma. Urbaneta! Aupa gotza! Oso ondo, oso ondo! Bueno, eta beste nik gabe? Oin bai, umentzako, aurten, erabaki dugu, legoz, aparte, badauzela beste, kostaio batzu, destornilladore eta beste lako tresnekin erabiltzen direnak, mekano itxura dutenak. Deko guzauek danak umentzako, beraz, hasiko gara sosketa egiten. Guztira dauz hau danak eta hasiko gara hau honetatik. Venga, noretzako da? Hirurogeita hamabi. Hirurogeita hamabi, nor da? Hirurogeita hamabi. Hirurogeita hamabi. Irantzu. El coro, la guaseta, Irantzu el coro, non dago? A ver, txalo bero bat, Irantzu el txako, ah, barkatu? Landakoren da, barkatu, landako, ez da? Ui, por dios, txalo bero bat, bero el txako. Osa ondo. Mikrofona jarriko izitzu, vale? Vale. 24, 2, 4, Patrito. A ver, atención. Ibai Balbas. Ibai Balbas, Laura Castola. No dago, no dago, beroparia, beroparia. Ta, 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 ta. Osondo. Osondo, eskerrik asko, hala. Beste, zenbakitxo bat, on ja. Potentiagoa, ertaina dalako, bai. Tranqui, tranqui. ¿Laurogeita masei? 96. Ah, barcato, es que está algo. Hay más números que personas, tranquilidad. Luego, más intriga y dolor de barriga. Tira para adelante. Este va. Irurogeita lau, 64, 64. Jonander Díez. Jonander Díez. ¿Dónde? Carmen Loana, Jonander Díez, oso ondo, txalo gero ba, urrengoa, venga, un poco de aire. Gero premiado edo, zera, oparia lortu baldin baduzue, oparia lortu baldin baduzue, gero argazki bat atera behar dugu, bale? A ver, a ver. 47. 47. 47, a ver. Jaime Lankabetz. Urbaneta. A ver, en Eva, ¿no? Camiseta naranja, no sé qué está pasando. Momento, camiseta. Hirurogeita bat. 6-1, hirurogeita bat. A ver, intriga. El premio, el premio. Paule Mintegi. Paule Mintegi, oso ondo, txalo beroa. Venga, eta azkenengo erpenien artean. Azkenengo jauziko naiz. Oso ondo. Larogeita sortzi. Claudia Pérez. Kamp teknologiko Claudia Pérez. Zuzeu, ene bada, toriz, orizionak. Eta pasatzen gara ja, azkenengo bost kit hauetara, bai? Handiagoak dira, a ber. Iru. Iru, kontua beti diru. Inigo Abadia. Inigo, oso ondo Laure Kastolakoa. Txalo bero bat, oso ondo. Asko, venga, azkenengo lauak, hau poco de aire, venga, hostia, ánimo, ánimo, que hace hambre.
Apertura. Berrogeita iru, 4-3. Usue Fernández. Usue Fernández, Lauri Gaztolakoa, nondago. Osondo, soriona. Oe, irribarre bat bentsat, hombre. Hau esot. Aurten bai, hau suerte agurea. A ver. Ogeitamos, 25. Itziar arriba itxaga. Itziar arriba itxaga. Laure Gaztolakoa. Toma. Pelotas de goma. Venga, azken aurrikoa. Hau eta beste bat, besterik ez da falta, así que... Sortzi. Alba Puego. Alba Puello de... Regato, Alba Arentzako. Bueno, eta hauze azkena da, beraz, badakigu zer gertatzen den gero. Eskerrik asko aurten be, parte hartzeagatik, eskerratzeguna 2013, datorren urtean ia berriz ere hemen ikusten ditugun zuen aurpegiak, goza ezazue programatzen, ekin lanean, eta eskerrik asko etortzeagatik. Azkeneko premia noretzako da, Bost! Unai Gutierrez! Where is he? Ah, oh, here it is! Oso ondo! Joan baino lehen, premia irabazi duzuen guztiok, mesedez, urbindu eskenatokira, argazkiak, ateratzeko, mesedez! Premia irabazi duzuen guztiok!